Ipuinaren zatiak. Ipuin bat, narrazio testu labur bat da. Une eta espazio jakin batean, pertsonaia gutxi dituen trama bat garatzen duena. Ahoz edo idatziz transmititu daiteke, eta oro har prosaz idatzita dago. Ipuinek egitura kotatua dute, hau da, istorioa eta pertsonaiek burutzen dituzten ekintzak 3 ataletan banatzen dira. Hasiera, korapiloa edo gertaera eta amaiera. Ipuinaren hasieran testuingurua eta normaltasuna deskribatzen dira, baita pertsonaiak aurkezten ere. Istorioa ulertzeko behar den informazio guztia eman ohi da. Noiz eta non gertatzen den, nortzuk parte hartzen duten, nolakoak diren. Adibidez, 3 txerrikumeak ipuinean, 3 protagonistak zoriontsu eta bakean bizi dira, eta basoko arriskuengandik babesteko, bakoitzak etxe bat eraikitzen du. Ipuinaren bigarren zatia, gertaera edo korapiloa da. Honetan, trama zailtzen duten, tentzioa sortzen duten, eta sarreraren testuinguruarekin apurtzen duten gertaera bat edo batzuk kontatzen dira. Arazoa edo gatazka pertsonaia nagusitik kanpo izaten da. Aurkako gertaera edo testuinguru batek edo aurre egiten dion pertsonaia baten ekintzek eragiten dutelako. Antagonista izenekoa. 3 txerrikumeen adibidera bueltatuz, atal honetan Otsoa agertzen da eta putz eginez, lastosko eta egurrezko etxeak botatzen ditu, baina ez du adreiuzko etxea botatzerik lortzen. Azken zatia amaiera edo bukaera da. Korapiloan planteatutako gatazkaren konponbidea kontatzen da, eta hasierako normaltasunera itzultzen da edo normaltasun berri bat aurkezten da. 3 txerrikumeen ipuinean, Otsoa adreiuzko etxera tximiniatik sartzen saiatzen da. Baina irakiten dagoen lapiko batean erre eta betiko ihes egiten du. Harrezkero, 3 txerrikumeak lasai eta zoriontsu bizi dira. Beraz, ipuin guztiek egitura hau jarraitzen dute. Hasiera, korapiloa eta amaiera. Alabazan edo ezpazan, sardadia hau ipuinak amaitzeko formula da eta honakoa azalpen testu bat da. Ups!